Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Ibilbedi taldeko ametsarangurenekin hitz egingo dugu eta ondoren Ane Etxegoien abeslariarekin. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1907ko uztailaren 6an Frida Kahlo pintore mexikarra jaio zen. Horretaz gain, uztailaren 6an ere, baina 1948an Arnaldo Otegi jaio zen. Gainera, 1961an Louis Armstrong trompetari eta jazz abeslari estatubatuarra hil zen. Eta uztailaren 6an ere, baina 1980garren urtean, Pau Gasol saskibaloi jokalari kataluniarra eta Urrea Mundo Basket 2006an jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 425 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. 28 kasu erregistratu dira bigarren zabalgunean. Mutilba eta Barainainen 25 kasurekin. Nafarroko koronavirusaren kudeaketan paper garrantzitsua izan duen Maria Zandio Nafarroko ospitaletako zuzendaria eta bere senarra hil egin dira Almerian trafiko istripuan. Beren bi semeak adingabeak larri zauritu dira. Aste honetan koronavirusaren aurkako 46.707 txerto jarriko dira. Nafarroak uztailaren 7tik aintzinera gaueko aisialdiaren itxiera ordu batatara aurreratuko da. Nafarroak koronavirus txertua eskuratzeko aukera ematen die migratzaileei eta horren berri ematen du atzerriko 8 hizkuntzatan. Egoitzen egoera onari esker eskubide sozialetako departamentoak are gehiago malgutu ditzake biziten kopurua eta iraupena baita zentroetako irterak ere. Iruñak San Fermin Mundialan nazioarteko xake txapelketaren azken fasea abian jarri du eta kalean Atari Zabaleko xake taula bihurtu ditu 10 egunez. Lab sindikatuak bilera bat eskatu du gizarte eskubideen sailburu Carmen Maesturekin Nafarroko zaharren egoitzak publiko egiteko estrategia bat abian jartzeko. Sarasate pasealekuko komun publikoak ez isteko egin dute elkartaratzea garbitzaileek. Nafarroak eta Euskadik Basko Navarro trenbidearen bide berdea izeneko eta 123 kilometrotan zehar bi erkidegoak lotzen dituen bide naturala sustatzeko elementu berriak aurkeztu dituzte. Gazteriak 33 proiektu hautatu ditu Arte Gaztearen 2021ko topaketarako. Hautsikateak askatu bihotzak edatu hegalak izeneko bideoklipa berria argitaratu du Beietz taldeak. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Albiste nagusia, Nafarroan gaueko aisia ordu batetan itxi egingo dela da, gazteen artean eta San Fermin egunetan kutsadura gehiago ekiditeko. Horretaz gain, Arrotxapeako etxe bateko sutean gorpu bat aurkitu dutela azpimarratzen du gaurko Noticiasek azalean. Eta azkenik, Nafarroako ospitaleko bigarrengoa eta bere senarra Almerian istripuz hil direla jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Salouko agerraldiak 700 positibo baino gehiago eragin ditu Nafar gazteen artean. Argazkiaren bidez aldiz, Almerian, Nafarroako ospitaleko laguntza zuzendaria eta senarra hil direla jakinarazten du. Bestalde, Iruñean sute batean agertu den gorpu bat ikertzen ari direla nabarmentzen du egunkari honek. Eta azkenik, kiroletan Kotek Osasunaren ezkerraldea indartu duela azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak duela hilabete olatu berriak izateko arriskua zoartarazi zutela nabarmentzen du. Argazkian aldiz, memorialak eta marlaskak eta terrorismo bakar gisa azpimarratzen dutela irudikatzen du. Horretaz gain, Ocean Vikingek 562 migratzailearekin nabigatzen duela jakinarazten du, portu seguruaren bila. Eta amaitzeko, Euskal Herria Bilduk Aiaralderako 7 proiektu aurkeztu dituela aipatzen du azal honek. Berriaren azalarekin bukatuko dugu. Madrilek arlo publikoan behin-behinekotasuna murrizteko bidea hitzartu duela dio titularrak.
Argazkian, arti saueran ekoitzitako euskal gatza erakusten du. Gai aldatuz, koronavirusa goraldi betean dela jakinarazten du, eta beste 864 kasu zenbatu dituztela. Bestalde, Ego Sudanen estatu izateak ez dituela gatazkak amaitu jasotzen du azalean. Horretaz gain, Afganistanen Ameriketako estatu batuetako tropak erretiratu ostean, talibanek beste barruti bat hartu dutela ere aipatzen du berriak. Eta amaitzeko, Txilen emakume maputxe bat buru dutela, konstituzioa idazten hasi direla nabarmentzen du. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur aldaketa dator eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Egunaren lehen zatian eta ipar partean hodei ugari egongo da eta euria egingo du. Arratsaldean atertzera egingo du. Hegoaldean goizean hodei gehiago egongo da eta noizean behin euria egin dezake. Arratsalderako ostarteak eta hodeiak tartekatuko dira eta zaparrada bakanen bat bota dezake Arabako eta Nafarroako zenbait lekutan. Pirinioetan trumoi-ekaitzak izan daitezke. Iparraldeko eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak atzokoak baino 10-12 gradu baxuagoak izango dira. Eta bihar, asteazkenean giro freskoa eta hodei ugari izango ditugu, batez ere ipar partean. Bertan gainera noizean behin euria egingo du. Hegoaldean aldiz ostarteak irekiko dira. Iparraldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean indartu egingo da, bolada gogorrekin, batez ere Ebro ibarrean. Ipar partean temperatura maksimoak 20 gradu inguruan espero ditugu. Araba eta Nafarroa hegoaldean apur bat altuagoak izango dira. Kaixo, amets, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Bueno, konfinatua nago, oraintxe bertan. Justo konfinatu naiz, beraz. Etxean baina ongi, ongi. Orduan aprobetxatzen ari zara, agian asko entzaiatzeko gala zer. Bueno, bai gauzak egiteko. Bai, bai, bai. Aspertu beritzat orduan ez zara aspertzen. Oraingoz ez, falta zaite oraindik, baina oraingoz ongi. Bueno, zu ibilbedi taldeko kidea zara, ez? Gainera, instrumentu, bueno, saxoa, ez? Jotzen duzu, pianoa ere, ahotsa ere, ez zara? Orduan pixka denetariko egiten duzu. Gutxi denetarik, baina, bai, osea, pixka denetarik, baina, bai. Ta gian, egongo da jendea, ez? Ibilbedi taldea ezagutzen ez duena, ze nahiko, bueno, berria edo gaztea esan dezagun dela, ez? Konta eguzu, agian pixka nola sortu zen talde hau. Bale, ba... Bueno, laguna gara, bos lagun gara. Lauk ezagutu genuen elkar institutuan eta konservatorioan, eta bosgarrena zen gutako baten lagun bat. Beraz, bueno, bostak elkartu ginen 2019an. Bueno, Nafarroako herri desberdinetakoa gara, eta elkartzen garen saiatzeko Irun berrin, delako pixkat, pues, denoi erdian edo tokatzen zaigun herria. Eta, bueno, gutako bat ere bertakoa delako. Eta 2019an bertan grabatu atera genuen lehenengo diskoa, eta aurten duela hilabete batzuk bigarrena. Eta hori poparen inguruan mugitzen gara, taldean bada basu bat, bateria, gitarra, saxoa, teklatua eta biolina. Eta hori xe. Eta elkartu zinetenean, argi zenuten, zer zen egin nahi zenuten, ala pixkat zakit esploratzen edo probatzen joan zineten? Ba, bueno, dena hasi zen gutako bik bagenituelako letra batzuk idatziak, eta bagenulako asmoa eta gogoa zerbait egiteko, baina gila da ez nola bateria argi zer, zaterako zen hortik, orduan hasi ginen batzuk elkartzen, sortu ziren kantu batzuk, eta gero esan genuen, bueno, pues, forma ematen baldin badiegu eta sartzen baldin baditugu kasuntan falta ziren basua eta bateria. Ba, bueno, probatu dezakegu aberze pasatzen den. Eta hori, hasi ginen elkartzen, hasi ginen kantu horiei forma pixket gehiago ematen eta beste batzuk ere egiten. Eta konturatu ginenerako, pues, ja, erdi talde bat zen eta bidean geunden disko bat grabatzeko.
Eta horren aipatu duzun bezala, bigarren diska atera duzue, aldaketa asko egon da lehenengo diska horretatik bigarren honetara? Nik beti aipatzen dut, bueno, lehenengo disko hori grabatu genuenean, 2019 hasi ginen elkartzen urtarrilan edo, eta maiatzerako ja ari ginen grabatzen diskoa orduan, egia da, bueno, ez dakit egia esan beste talde batzuek ze denbora eta erabiltzen duten, baina egia da bost hilabete oso gutxi dela. Kantuak egiteko taldea sortzeko, elkarzagutzeko, eta orduan niretzat, bai, bueno, musikalki, bueno, ez dut uste hobea denik disko hau, igual landuagoa bada, baina batez ere ikusten dudana da, bigarren disko honetarako ja taldea egina zegoela. Osea, talde sentsazio hori nabaritu dut, bai, aurrekoan bazen bost lagun gara eta elkarrekin ari gara jotzen, baina bigarren honetan bai izan dela, ja badugu talde gisa izaera minimo bat edo badakigu nola funtzionatzen duen bakoitzak. Gainera, bueno, aipatu duzu ez lehenengo diska hori 2019an eta bigarren hau orain, justo pandemiak errapatu zaituzte erdian, horrek nola eragin dizu, Bai, bueno, pues, pixka talde guziei bezala. Beste batzukin izketan ere, pandemiarena izan da alde batetik, bueno, pues, izorratu ditu talde guztiak, pues, zuzeneko emanaldia egitea dagokienez, baina bestalde, ba, eskaini digu ere espazio bat eta denbora bat beste gauza batzuetarako, ez? Pues, kantu berriak egiteko, hoiei buelta gehiago emateko, osea, egon da denbora pixka gauzak lasaiago egiteko. Eta gero dago zuzenekoen kontua, egia da, eta aipatzen dugu askotan, justo gu bezalako talde, pixkat musikal lasai egiten duen talde baten dako, ez dela inputa handia izan, pues ez dakit, txosnarik ez egotea, edo festarik ez egotea, ze gure musika igual ez da inbeste giro horretarako, eta bizkat martxan hasi diren berriro pues, areto txikiak edo gaztetxeak edo pues, aukera izan dugu hoietan jotzeko. Beraz, alde hortatik eragin digu, baina badakigu badirela beste talde batzuk igual atera direnak kaltetuago edo oraindik dabiltzanak pixkat geldirik horregatik. Baitze gainera ez zuen bigarren diska hau beltzarda beltza atera duzuenetik, gelditu gabe zabiltza, talde batetik bestera. Bai, egia da, atera baino lehenago ez ginela pentsatzen ari gehiegi hortan, osea, bai agian edo behintzat ni ea ze harrera izanen zuen, jendeak gustoko izanen zuen ala ez, bai, nola hartuko zuen jendeak diskoa, baina egia da, ez genuela begirada jarri igual hainbeste zuzenekoetara edo aurrerago. Eta batean aurkitu gara honekin, osea, eskaera desente, leku, ez dakit, guretzat, bueno, urruti, osea, guretzat Gernika urruti da, edo ez da hain ingurukoa, eta jo, ikustea antik, barkatu? Bai, agian ez zenutela espero hainbesteko jartzen hau. Bai, eta gainera igual ara joan eta ikusi jendea zure kantuak kantatzen desatu zua, ber, baina nola da posible, osea, orain arte izan dira, gehi jota, pues, lagunak, inguruko jendea, familia, eta batean, pues, hori, bai, edo jurretara joan eta jendea ikustea zure kantuak kantatzen. Izan da, osea, harrigarria hona irako, bai. Orduan, motivazio gehiagorekin zabiltzate orain, jakinda ez, ba, jendea gustoko izan duela, bigarren diska, argi dago. Bai, eta gero ere horrek badu presio, edo jartzen du presio pixka bat, esaten duzu, ostras, orain baldin bazaude hola, jendea pozik dago, guentzuteko gogoz, bada pixka ere, ostras, hori mantendu behar da, edo hirugarren diska bat egotekotan, ah, bueno, osea, bada, ona da, baina bada ere presio txiki bat, ba hori esaten dizuna, ostras, ba, merda zu berriz, bai. Eta, bueno, orduan ze, hirugarren diskan ja pentsatzen, ala? Bueno, ez dakit, egia esan ez gara aritzen diskoetan pentsatzen, baizik eta, bueno, joaten gara kantuak egiten, osea, diskoa ez da helburua, berez, edo ez da gure buruan dagoena, egin behar dugu diskoa, eta orduan behar ditugu zelitzen makatu, ez, hasten gara kantuak egiten, eta momentu batean, ikusten dugu, pues igual, ditugunekin egin daitekeela disko bat. Orduan, bueno, bai, kantu berri batzuk, bueno, hor daude, bidean,
poliki-poliki, baina diskoarena, ez dakit, osea, oraindik urrutik ikusten dut. Eta nolabait kantuek harremana dute haien artean, esan daiteke, ala... Bueno, egia da, bigarren disko honetan, badela, bueno, diskoaren izenburuak berak, beltxarga beltza izenburuak, bai, hartu du igual kantu guztien zentzu bat, eta horrek eman die koherentzia guztiei. Piskatitz egiten du espero ditugun gauza batzuetaz, pasatzen direnak, eta gero, pues, piskat atzera begiratu behar da ulertzeko nola pasa diren, eta egia da kantu egiten guztietan pues, hori aurki daitekela. Osea, ez da, ez dugu ideia bat jartzen eta horren arabera kantuak egin, baizik eta kantu guztiak egiten dira, eta gero, pues, kasu honetan pentsatu genuen, zer batzen ditu kantu denak, pues, piskat ideia honek. Eta horren, pues, bai, koherentzia bat aurkitzen azaie, baina kantuak bi, osea, bai, bai, kabeslariak eta nik idazten ditugu, eta horren, pues, bueno, bakoitzak bere mobidak ditu. Baina bai, izan daiteke, piskat izenburuak kasu honetan, biltzen dituela. Bai. Zein gairi buruz hitz egiten duzu edo zu adibidez nola inspiratzen zara letrak idazterako orduan? Ez dut inoiz ulertu inspirazioaren kontu hori ze ematen du dela ez dakit musikariak eta direla jende berezi bat hola batean inspiratzen direnak eta berotorri ze osea jende normala gara eta idazten dugu pasatzen zaizkigun gauzen inguruan gero idazitako gauza horiek pixkat txukuntzen aldira edo ematen alzaie ezakit kantu forma hori, ez? Baina gauza normalak dira, osea, pasatzen ez dira gauz. Bai, edo igual markatu zaituen zerbait, edo, bai, osea, ez dira hola gauza superbereziak. Eta, bueno, esan duzu poparen inguruan mugitzen zaretela, baina nahiko berezia da, ez? Zuen estiloa esan duzu, euskara ez horrelako musika ez da asko entzuten. Ja, ez dakit, bai, berezia ez dakit, den, da nahiko musika simplea egia esan, kontua da igual egia dela... Euskaraz egin den musikak azken urteetan izan duela joera bat estilistikoki eta orduan hortik pixkat ateratzen dela. Baina bestela ere, bezakit, ez da zerbait ola, ez da gindola esan, guritze guiru izan zerbait oso berezia denik, bai igual hori pues, inguratzen gaituen horretatik pixkat aldentzen dela, baina bueno, gero... Bai egia da formazioa pixka eta raroa dela edo ez dela oso komuna. Osa, saxo bat eta violin bat hor talde berean, bueno, ikusi da igual Katamaro taldean, edo... Bai, ez da oso komuna, baina hori ere ez da izan zerbait oso pentsatua. Osa, izan da laguna gara, zuk jotzen zu violinan, nik saxoa, pues, honekin ya ze egiten aldugun. Ez? Eta baduzu ere enteren bat, ala talde horrela berezik inspiratzen zaituan ima horrela? Egi esan ez. Osa, talde egisa guk ez. Gerora bai aipatu izan dizkigutela talde batzuk, igual, antzekoak izan daitezkenak, soinu aldetik eta, baina egia da, bakoitza dator horrela pixkat mundu batetik, eta igual ere, emaitza pixkat berez, bueno, berezia, ez dakit edo diferentea dela hainbatean, bakoitzak aportatzen duelako pixkat bere mundutik dakarren hori eta pues ez dakit, detaile horietako bakoitzak ematen diolako kutsu pixkat diferentea kantu bakoitzari. Baina ez du, ez dakit nola esan, beti aipatzen dugu, igual ez gineateke ados jarriko kontzertu batera joateko, denok bostak batera, nire palo, osea, ez du gola erreferente bat. Bai, ez dakit. Ba, hain desberdinak izan da, gero ikar, ez, elkarrekin adostea kantu bat, ere, imaginatzen dut, eztabaidak edo izanen direla. Bai, bueno, eztabaida baino gehiago, egia da, presgau dela, bakoitza ekartzen duen ideia bakoitzari aukera bat emateko. Adibidez, bada kantu bat disko honetan autotunea duena. Ni, izan ez beti nahiko, autotunea, kepereza, ez dakit, baina, bueno, pues, ibai torri zen ideia horrekin, eta esan genuen, pues,
probatu gabe diziogu ere uko eginen. Orduan probatu genuen, egia da gero, pues bueno, pixkat neurrian erabiltzea erabaki genuela, baina bai, osea, bakoitza ekartzen duen ideia bakoitzari ematen diogu behintzat aukera bat eta ikusten baldin badugu funtzionatzen duela, listo. Osea, ez dugu hola ere atetik izten. Baduzu horrela, ez dakit publiko konkreturen bat, ala badago perfil konkreturen bat, ez duen musika gehiago atxegin duena, ala modu guztiaren zako da egokia da erakargarria? Ez dakit, guk ez dugu ikusten gure musika denik publiko baten dako ala beste baten dako, baina ez, bai ikusten dela gero zuzenekoetan, igual publikoa dela gu baino jende pixkat helduagoa, esanen nuke media gian dela 30 urtekoa, eta bai, eta gero neska da mutil antzeko esanen nuke dagoela. Baina bai, igual media izan daiteke 30 urte. Egia da gero ikusten dela denetarik, helduagoak ere bai eta gazteagoak ere bai. Baina bai, bueno, hori da nire musika lasaiagoa delako eta ez da inbeste esan zuzera txosna giro hori. Ez dakit zergatik den. Ez dakit zergatik den. Baina bai hori da gutxo grabera. Eta gero ere, aipatzen dugu batzutan, ez dugu kriston publiko zabala edo kantitatean aldetik ez da kristona, baina ilusio berezia egiten digu, guretzat igual referente den jende bati gustatu izana. Horrek, bai, adibidez? Bai. Ezakit, mezuak jaso ditugu Gorka Urbizuren partetik, edo Inaute Lorrieta, Unai Iturriaga, bertsolari batzuk ere, ez dakit, osea, guretzat edo niretzat behintzat, ez dakit, ni haien fana izan naiz. Orduan ikustea ere jende horren dako, ez dakit, ari garela zerbait polita eta interesgarria egiten, joe, pues, bada. Bai, noski da, ez. Eta orain, etorkizunera begira edo, ez? Datozen egun hauetan baduzue kontzerturen bat planifikatuta. Ba, begira, justo orain baitu egun batzuk hola lasai, eta hurrengoa izanen dugu Baigorrin uztailaren 17an, bada gaueko merkatu bat, eta gero badira kontzertu pare bat, 17an Baigorrin, 21an Arrasaten, 23an Durangon, 30an Altzon, eta 31an Izaban. Uste dute naizela bat ere uzten ari, baina badazpada, norbaitek entzuten baldin badu eta baldin badu asmoa joateko baten batera, hobedu gure saretan sartu eta tabir guztiak buruz. Bueno, orduan behitatu ez, zuek uda ongi izango duzu ez, esan nahi, kontzertu aldetik. Bai, ez gara kexatzen. Bai, pozik gaude. Eta azken diskantatik, kantu kutxunen bat duzu, horrela zu pertsonalki? Ez dakit, kontua da ere diskoak kalean denbora ematen duen neinean, guretzat ere joaten direla pixkat aldatzen kantuak, ikuste duzu igual zuzenekoan zeharrera duen bakoitzak, zeza, osabera ere diskoa eta zuzenekoa. Osa, guk ere badugu harreman bat kantuekin eta hori aldatzen joaten da. Eta, ez nuke jakinen esaten bat, gula. Diska osoa entzutea ez, eta gero norberak. Hori da. Edo zuzeneko eta joatea ere. Abaita. Ba, ezakit ez, orduan ja, bukatzeko, ba, zerbait aipatuko zenuken, ala bestela ez, ba, nor animatuko zenuken agian zuen kanturen bat entzutera. Ez dakit, bueno, animatuko nuke batez ere jendea zuzenekoetara joatera. Gainera orain, bueno, kanpoan baldin badira maskarari gabe egin daitezke eta horrek laguntzen du, osea, musikarien dako ere ez dakit, guri laguntzen digu ikusteak jendea, ez dakit, jendean aurpegia behintzat, zorein arte izan da pixkat, ez zenekien jendea pozik zegoen ala ez, ari zen ongi pasatzen, gustora,
eta orain pues politagoa da, ez dakit. Bai, batez ere animatzen dut jendea, ez gure kontzertutara, jende guztiaren, osea, zein talderen kontzertutara joatera, eta bai, ez dakit, eta gero igual bada oraindik ere estiloen kontuarekin esiren bat, eta jende batek bakarrik ja jakitearekin musika lasaiago bat edo egiten dugula, zuzenean baztertzen du, eta orduan, pues bueno, jende horri igual zaren nioke aukera bat emateko, gero, gertadak joke ez gustatzea, baina bai. Eta ba, kitzuzten, ez? Hori da. Jo, ba, mila esker, amets, gurekin zuei. Eta primeran jan da dira guztia. Bale, eskerrik asko. Iruñako albisteekin jarraituko dugu. Xakeak Iruñako kaleak beteko ditu, eta aldi berean, festa adimentsua San Fermin Mundiala nazioarteko xake txapelketa onlineko azken fasean sartuko da. Txapelketa, aste honetan azken fasean sartu da, eta lehiaketan sailkatutako lau pertsonak maisu handiekin lehiatuko dira. Hala nola, Norvegiako Magnus Carlsenekin, lehenengo munduko sailkapenean. Txinako Ding Lirenekin, Armeniako Levon Aronianekin eta Estatu Batuetako Wesley Sorekin. Ekitaldia xakearen entzierroarekin amaituko da, uztailaren 14ean, eta bertan 80 xake taula jarriko dituzte San Domingo kaleko eskorten eta zezen plazaren artean. Uztailaren 6tik 9ra partidak antolatu dira goizez eta arratsaldez, eta nahi duen orok parte hartu dezake, aurrez izena eman beharrik gabe. 12etatik ordubietara txez 24ko maisuek Gazteluko plazan jokatuko dute uztailaren 6ean, Ciudadelan 7ean, Askatasunaren plazan uztailaren 8ean eta Sarasate pasealekuan 9ean. Arratsaldez 7etatik 9ra Rei Enigma egonen da partidetan, eta irabazten diotenek sariak jasoko dituzte. Yamaguchi plazan eginen dira uztailaren 6ean, Sanduzelaiko parke berrian patinodromo zaharrean 7ean, Iturramako Felix Uarte plazan 8ean, eta Arrotxapeako Anelier pasealekuan eta Maiteminduen plazan 9ean. Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, egunon eta zu? Ongi, ongi baita ere. Bueno, zu azken boladan ez, Ainarak dokumentalean aritu zara lanean, eta zer hori guztu kontatu honi buruz? Zer da Ainarak dokumentala, zer buruz da? Bai, zer buruz da Ainari buruz, historia da, eta ideia sortu zen duela 5 urte, Maluta produkzioaren partez, bisita bat egin zuen Ritxik, Maluta produkzioa zuzendariak, Izabako memoria etxean, Nafarroan. Eta han Ainaren historia deskubritu zuen. Ideia ala sortu zen eta kontatzen dugu Ainaren historia. Haiek, Golondrinaz edo Ainarak, ziren emazte, gazteak, neska eta emazte, eta haiek joan ziren Nafarratik, edo Aragonesetik, Maulera, Espartinak fabrikera lan egitera, fabriketan lan egitera. Orduan, kontatzen, dokumental honetan, kontatzen duzu epizkat nolakoa zen zer emakume hauen ibilbidea, ala bizitza, ala zer da kontatzen dena? Nortzuk ziren? Ebe, hori da, nortzuk ziren, eta nortzuk pobreak ziren, eta haien familiak pobreak ziren, familie horrek ume asko zuen, eta gara juntan biziak Nafarran eta Roncalen eta Aragonen biziak zairak ziren eta gehiago emaztean zat. Gazteak ziren eta batzuetan maulera joan ziren 12 urtetik lan egitera. Fabriketan, eta biziak bizik zaila zen, maian
familia honetan, maian elizatzeko hau bat gehiago ziren emazte honek. Eta bizidaun behar zuen finalean. Orduan Maulera joan behar izaten ziren lanera. Bai, lan egitera bai, hori zen. Eta, bueno... Eta, bai, esan. Bai, ez. Esan. Bai, nolako izan denez, dokumental hau grabatzearen kontua, nola izan da prozesua edo? Be prozesua lehen ekoizleak hasi ziren webdoc telesail bat egitean eta materialak biltzeko eta asko aurkitu zuten ekoizleak, beraz beste ideia sortu zen eta dokumental bat egitea eta kontaktua hartu zuten nirekin, lehen soinu banda egiteko eta hasi ginek denak elkarrekin eta orain eta kasi bukatu dugu, baina nik elkarrizketak egin nituen, wala, dokumentaran. Eta nori egin zen izkion elkarrizketak edo ze? Be, nori espezialistekin, kontestua ekonomikoki eta sozialki ulertzeko, eta ere familia, hainaren familiak ere, eta ala, voilà, hori egin genuen, eta bai museoen zuzendariak ere, elkarrizketa museoen zuzendariekin ere, egin genuen elkarrizketak, eta bai, orain aztu pixketa aztu dut, baina hori zen, bai. Eta zuk ezagutzen zenituen hainarak, ala proiektu taloni esker ezagutu dituzu. Hale, nagozik ezagutzen zenituen. Hainaren historia ezagutzen nuen bai. Proiektu baino lehen bai. Orduan, ez horrein imaginatzen dut gehiago murgildu zarela eta gehiago ezagutzen. Baina, noski, biziki garrantzitsua da historia eta asko maite dut. Emazten historia bat da, eta migrazioaren historia bat da, final, enfin, nola erraten dugu, finalean historia biziki aktuala da, migrazio eta emazten historia. Beraz, bai, garrantzitsua da. Eta, noizko egongo da bukatuta dokumentala edo, noiz alko da ikusi, ze asmo dituzu, eh? Normalki, ateratuko du, urte untan abenduan, edo hasieran 2000 urrengo urtean, normalki. Zein izango da pixkat helburua, zabalduko duzue jende guztiaren zako, ala puntu konfliktuetan? Helburua memoria ariketa bat egitea, ideia zen memoria ariketa bat egitea, ondorengoak topatuz, ondorengoak, elkarrizketak egitean espezialistekin, testu inguru ekonomikoki eta sozialki urertzeko, eta hori egin dugun Nafarran, Aragonen, Maulen, ipar eta egoaldean. Memoria ariketa bat egitea, hori ideia zen. Hor dugu, ikusi alko dugu, urte ontako gugeran, ala? Bai, espero dut. Eta berez, ze hizkuntzatan dago egina dokumentala? Iru hizkuntzaz, dependitzen da, zein da gure gonbidatua, eta norekin, dependitzen da norekin egin genuen elkarrizketa. Eta frantsesez, euskeraz eta gaztelaneaz, eta ere, atzo grabatu dugu azken elkarrizketa Madrilen, eta hitz egin dugu fablaz. Fabla hizkuntzaz, fabla da ez dakit izkuntza jonkaleko izkuntza. Ah, bai. Voilà, jonkaleko, hori izen. Kasi gaztelaneaz da, baina, voilà. Berezitasun. Daitzen da fabla. Orduan horrek ere ez, aberazten du dokumentala. Ba, hori bai. Hori bai. Topaketak biziki garrantzitsuak dira. Hori, ez, bazkenean ez, horrek ere aberazten duela dokumental egin izanak hizkuntza desberdinetan eta toki desberdinetan. Bai, eta finalean biziki naturala zen. Bakarrik aldatu hizkuntza elkarrizketan eta bon, aberazten du dokumentala hori, bai. Eta aldatzea.
Nork uste duzu ez, jakin beharko lukela Ainaren berri eta nortzuk ziren? Nortzuk ziren Ainarak? Nork jakin beharko lukeen ez? Piskat nori dagoen zuzendua dokumental hau? Ez dut entzun barkatu, eh? Nori dagoen zuzenduta dokumental hau ez? Zein den piskat nork ezagutu beharko lituzte Ainarak? Errealizadora? Barkatu. Ez lasai. Nori dagoen zuzendua, ze publiko horrentzat dagoen pentsatuta? Ah, ba, espero dut, uste dut guztiei. eta iparaldeko jendeari, egoaldeko eta iparaldeko jendeari, eta generazio guztiei espero dut. Senta historia aktuala da, emakumeen historia eta migrazio historia, eta merezidu ezagutzea historia. Eroinak dira, eroinak ziren Ainarak. Eta hori ikusten dugu dokumentalan. Gaina, berezitasuna ez, izena hartzen dutela, ba, hori, Enaretatik, ez? Udan eta neguan egiten zituzten ibilbiden gatik. Hori zen, ba, hori zen. Gutxi gora bera, Maurera joan ziren urrian, edo irrailan urrian, eta buelta zen udan baino lehen. Eta buelta egin zuten lan egitera ere, baina etxean. Beti lanean. Hori da, beti lanean finalean. Bueno, merezi dute ez, haiek ere alako errekonozimendu bat eta ezagutzen ematea. Ni uste dut. Eta ikustean dokumentala, dudarik gabe ere hori ikusten dugu. Ba, ezakitez, ja bukatzeko, ba, zer azpimarratuko zenuken edo zer aipatuko zenuken guztiontatik? Aipatuko? Bai, bukatzeko ez, elkarrizketarekin, ba, zen mezu bidaliko zenuken, ala, zer azpimarratuko zenuken? Mezua da hori, eroinak ziren eta historia ezagutza merezi du eta ezagutu behar dugu haien historia eta bai, gauzak ez finalean, gauzak ez dute asko kanbiatu, senta orain ere migrazioa eta emakumean emaztean historiak biziki aktualak dira eta behar ba mesua da integrazioa posible da. Hori da mesua. Ba, mila esker, orduan, anetarte bat eskintzea gatik, hain lanpetuta zabiltzen honetan. Mila esker zui. Primera joan dadila guztia. Adio. Beno ba, gaurkoz, hau izan da guztia. Saioarekin bukatzeko, ibilbedi taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Zergatik zaude horren urruti, begira zurbil nagoen ni. Kenitzazu zapatak ta zatoz, nik nireak ez ditut jantzi. Hemen hasten da bidea zinez, zatoz errekaren bestaldera. Egon lasai ez dago presarik, baina hause da bide zuzena. Hemen hasten da bidea zinez, zatoz errekaren bestaldera. Egon lasai ez dago presarik, baina hause da bide zuzena. Thank you.
zapaldu harri hori. Kasu etzazu ikutu gura, ezin duzu eskurik gabe egin, eta burua aurrera begira. Hemen hasten da bidea zinez, dato zerrekaren bestalde. Hemen hasten da bidea zinez, zato zerrekaren bestaldera. Egon lasai ez dago presarik, baina hause da bide zuzena. Hause da bide zuzena. Hause da bide zuzena. Bidea zinez, zato zerrekaren bestaldera. Egon lasai ez dago presarik. Hemen hasten da bidea zinez, zato zerrekaren bestaldera. Egon lasai ez dago presarik, baina hause da bidea zuzena. Hause da bidea zuzena. Baina ez ez da edo bai. Teiatu haote da. Ea, Matxi, ¿de qué color es el tejau? ¿Eh? ¿De qué color es el tejau? ¿De qué color? Es el tejau. ¿De esta casa? O... Ah, es que no hemos visto. Hemos visto el cuarto piso, pero luego no se ve lo que debe ser la buhardilla, ¿no? Ajá, puede ser, sí, entonces, sí, sí. Tampoco se ve. Debe estar un poquito más atrasada. Uh-huh. Vale. Y hemos mirado para arriba, pero el tejado en realidad no se veía. ¿Es vale. importante de que me haya fijado en el tejado o no? Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.